Gaur, otsailaren 14, San Valentinena, egun arrunta izan zitekeen. Goizean goizetik hasi eta egindako gosariarengatik. Bazkaltzeko babarunak heltzean jarri izanagatik. Eta beste behin, ohikoa dudan arropa janzteagatik. Badakizue, elegantzia, sota caballo rei. Baina gaur, Tolosako inauterietako zaldunita eguna zen. Edota izan beharko zukeen. Urtero legez, goizeko ordu txikitan kaleratu nahi zenean, soilik garbitzaile eta zaborbiltzaileen konpainia izan dut. Zazpitan, Auroro Goiztiarrekin izan beharko luke eguneko lehenengo zita. Baina ez dut zuzidioak piztu eta trakarekin zalaparta entzutetsu jolastiara egiten ibiltzen den, beste hori ikusi. Javier? Abietuko ginen bai ondoren, San Francisco kaleko 37, gota deletxera. Gure ahots kordak eta barrenak epeltzeko esperantzari eutxiz, betidanik eskuzabal portatu diren bertako bizilagunak izan diren, monjen gana. Baina, kaka, ez da hauen arrastorik ere. Ospa eman omen diete. Eta ondoren, korrika? Ez, kale jiran. Iñakiren, Anderren eta Patxiren eskusoinu txistu eta flautaren laguntzaz, kalian bera abiatuko ginen. Eta lekuan lekuko geldiune kantatuei alaitzu hasiera emango geniek. Eta horrela, 1, 2, 3, 4 sardine bakalau saio egingo genituzke. Bai, zuek, Txulo eta Isidro, izaltzen duten ba, plano berik. Hauei, lurrikarak ez diez, etxeko teiatupean harrapatuko. Korreo kalean aurrera egiten dugun einean, emozioak pilpilian borborka hasten dira. Pentsa, Berdura plazan Ramos Azkaraderi ere oioa zala ikusi izan diogu. 8 jotzear direnean, Gorriti plazara iritsi eta urduritasuna eta festanako grina izaten da nagusi. Gaurkoan berriz, 0 patatero. Ez dugu Kike eta bere kuadrilla, Diana eta Ronbiotsa alaitzen ikusi. Izan dira bai, nostalgikoak. Malkoei ezin eutxiz, kalian gora abiatu direnak. Baina ez da aurreruntz eta atzeruntz jendarteko ohiko borroka xarmangarririk izan. Malenkoniaz, elkarri besarkatuz, gainditu dute dantza egin ez ezinaren utxunea. Plazan, kalean, protagonista bakarra, txapela handi. 75 urte betetzen dituela eta bakarrik bere alaitasuna kutsatu nahian. Ez mutiko aurtengoan ez dagokio, no toka. Eta abiatuko gineteke berriz alde zaharrean, nekeri gabeko ibilbide luze eta gogoangarrian. Tartean, bida batean, merezitako atxeden laburra ginez, sagardo botilaren laguntzaz, emango genioke bai viaje ederra, arrautza prejituei. Jose Mari? Martxantan, plakatu eta aberastu ingoaiz. Tolosarrok, jarrai dezagun orain arte besalatxu. Naiz eta odoi ertzean lainoak nagusi izan, esperantza galdu gabe egin dezagun bidea. Eta etorkizunean helduko diogu berriz ere, Dianari, inauteriei. Bitartean, ahal duzuen enean behintzat, jarraitu gauza txikitaz gozatzen. Eta bizi izandakoari dagokion garrantzia eta balioa ematen. Badakizue, kantuan, dantzan, inauterietan murgiltzen den herria, ez delako inoiz desagertuko. Gora Tolosako diena, gora inauteriak eta gora Tolosa. Eutxiko jari.